Kaixo, ariketa honetan kontatzen digute pelota bat askatu egin dutela, hau da, hasierako abiadura 0 dela, 54 metroko altuera batetikan. Eta eskatzen digutena da zenbat denbora behar du pilotak lurrera iristeko eta zenbateko abiadurarekin iritsiko den lurrera. Lehendabiziko pausoa beti bezala irudikatzea litzateke. Nik holako bat irudikatu dut. Hemen izango genuke hasierako posizioa dela 54 metro eta bukaerakoa dela 0 metro. Orduan, egingo du ibilbide hau. Igidura zuzen uniformeki azeleratua izango da, nun azelerazioa gravitatea den, hau da -9,8 metro segundu karratukoa. Igidura mota honi dagokion ekuazioa ezagutzen duzue, da hau, nun azelerazio honen ordez A jarri beharrean G jarriko genuke eta ordezkatuko genituzke ezagutzen ditugun datuak. Beraz, bukaerako posizioa dela 0 metro, hasierakoa 54 metro, gehi hasierako abiadura 0 da, zeren askatu egiten dute, bider denbora 0, bider zerbeat 0, gehi bat biren, bider gravitatea -9,8 metro segundu karratuko, bider delta T berbi. Ez ezagun bakarra daukagu, dela delta T, eta askatzen baldin badegu, emaitza da 2,89 segundu. Hau da, denbora tarte hau pasata, iristen da lurrera. Dakigun bezala, iritsiko da abiadura handi batekin, eta nola kalkulatzen dugu, aplikatzen dugu igidura zuzen uniformeki azeleratuaren formula abiaduraren txat, dela V berdin V0 gehi A delta T, nun A berriz ere izango da gravitatearen azelerazioa, beraz, -9,8, hasierako abiadura esan dugun bezala 0 da askatzen degulako, eta ondorioz izango genuke V, bukaerako abiadura, berdin, -9,8 metro segundu karratuko, bider behar duen denbora iristeko, eta emaitza da -29,4 metro segundu. Minus honek adierazten duena da abiadura negatibo, hau da, jeisten ari dela. Ordan, hemen jotzerakoan olako abiadura izango da, beraz, negatiboa. Edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.